Biltzianuk etortezin, danak etortezin euskaldunek. Da bat zan, otola mekizate egun zena, elorrosoko edo orkusan honungoa. Otola mekizate egun zen. Hase zan principalak gure jefiek. Hase etortezan, da arrantzak inarte egotezien, da hartzek egin jandako mahute zinarek. Baina ekarte zituen, sakuteka da gara ekarte zituen garbantzuek, da zera lentejak. Lentekik ikusi barik gonken seguro izen ipez. Txakun guztetan. Ipinki bene inoz amaketa baina, txakun guztetan. Da ganaue imototzen, saku handuz ekarte zituen ere. Da beratu da ganaue imototzen, begarbantzu bai. Da lenteja bai. Ordu egon zan jana, atope. Gero faltiz. Asko ez baina, nik ez topetzetan falta igurin egon zaneke. Neunaz akordetan, Ez, hogixe beti jote zan. Etxin ez pegon eurik ekarte ben, soldauek. Guk eusken dugu hori falta egizien. Gero bai. Gero gogizan lekun hartu joan berztek duen orduan bai egon zan falti orduan. Bai. Baser zintxuri izan. Otola zate egon zan, otola mikie. Ez soldau, soarezin kuadri soldau torta zinarek. Busuk inotazin, soldau busuk inotazin jarek. Bai. Da beti kartazituen euren eskopetak edo zerak. Bai. Bainarek beti gerrazien. Da egite zituen eskatzan kontra neuen gure nolako txegurgetxo bat. Antxe izteztuen beti, bainare ezikutu gitu kontesinoia ze. Sekuren nasa korta niok ikututzenek are. Antxe izteztua maike. Niz, naz, bos goitik da bos betik. Erdiku? Erdiku, seigar nani. Bai, nauzuzenak iez hilzan, 89. Marti Masai beharko gaixo zan, gerrati. Hase gaixo zan gurin, bai. Jose Maria, lehenengo zan Jesusa. Neski, ardantzako bikixek eta ezotu zen zezok, neskak. Entzuti bai behizan, abertzen amazan. Nauzu jase zan. Gero zan Jose Mari. Gero zan Maria Orubekue. San Miguel Orubekue. Orubeku zukizote berbatzen mantzun bat. Hase zan urren. Amaian da... Amaian da ama. Ama San Maria. Aiztie, bai. Urrengo Sabina, hase bizida Ibarren. Urrengo Pedro, iez hilzan. Iez hilzeko zen Irune barre bat koinetue. Bai, Urte bete barre, bai. Pedro urrengo neu. Da gero urrengo Eusebi berganan izan abe igez. Bai. Urrengo Juan. Tere, Eusebi jartin txoten, Tere txota Ibarren bizidana. Aizta bi bizitua zon nio Ibarren. Bai. Tere, da urrengo Juan, da gero urrengo Juanita. Inarek, nik 14 urtera nekusala Jesusan gaztena gurin, 14 urte, bai, nekusan. San gune honi. Da orduin gineurezen Eibarko plazi. Maria eta Jose Mari. Ez, haitizan olabekue. Haitizan olabekue, bai, usaitea, gerra maioa gago. Bai, haitizan olabekue. Da, amazan, zerako txikinin jaixue, emailo biti txikinin jaixue, baina gero guzen jarek aldona. Da kaldona nahi kiketan matanak gildie, baina amagori ara bizizeta junbarik eskonte huen. Horrek enrikek eta be urte ben, ibergundi. Baina urte ben, haikean gozamen egon zilako, haikil zanien, egun batetik bestarra despetxau zituen horrek. Da adorrezan moxe pasau zan, baina ostontziko gina zakortani. Horre bai, haike da hildiliko garen gozamen jirena, entorregunin kanpora. Adorrezan moxe pasau zan. Da ibergunen me baini horrek onda kortaz. Morro egon zan aizpen, hauzuen. Hauzun, aizpen. Da orduan txizarte ben gurien, ekeketa, komentarizio izango zan gugumieketan. Da, zelan hori morro aizpen, da, zelan patxi zan abiltze ban, narru ipini, arde narru erlepun lotute, da zelan biltze ban izpizik egitea beste zera. Beste mandure. Egon iben atrapau. Da atrapau ben deno betzera zatoz da bani usaba biltzen hau. Gero usaba, deteni du ben bisek gero. Gero bisek gero. Beste kuriosu pasau zan bestekoen, bilbatuan. Oine, ez da gezelan da, oine zereku da. Elorroxeaku da, oin junde, anesko ante. Bai. Ez da gezelan da, bena. Elordi. Elordi, bai, errazoiteko zu elordi dia. Bueno, ba. Haintxe, are zeine barre bat. Desate ben, semi itxin eskutot deukela. Inok izoban ikuste, baina eurek esate ben, semien falta zala eta egin deula eta nota esek izokela. Baina, konturetze ziren, azpisek atatez xula bat ematek.
Armestei. Bai. Da, hoxe gaitik sartu deben etxino zala. Da, kortan ibiten eixeben kaxa baten. Da, etxon dute goitu bera, bagatu ziren reketi danak. Amaitu zanen gerrie, danak goitu bera. Guri etxi hartzitxua ikena baina, haren etxon dute goitu bera. Da, amak urten isotzen, semi ama mantili pintieta semi entregeta. Semi entregautzen, zerek, reketie, mantiliaz. Bai, zer ongi segon zan orduen. Li humilizan aike, da jospa ama, señorrek. Da jospa urten isoan mantiliaz zateben. Semi entregeta. Da gero erutzen frentien, na eruben. Da gero ez da urte beti ingurun, edo isen notexioarek egon ziren. Bai, da hurrengo notexik hartzen, ibestako koinetu joanek. Bai. Etxek, da gero preso egon señorren orduan, teruelen edor. Haintxe alkarto pau edo iben hartzen notexik hartzen. Baten bagatu ziren negaxerakek. Gure etxonotik etxeti behitu da kurutzi izaten oin bebai. Bidakutzuek dana. Kurutzu haintxe. Arraxe goiti bera danak liedan kamion bagatu ziren. Normal. Baina kaminu betien, txela eskapote. Gabin eskapau bena. Isilik goguzket nuzertu. Eske generuarek irabiltze ben, baina izagero usatotzu, gana upe gurinen garbantzuk eta jaten errozien. Bai. Lentegik garbantzu dolakue, beratu da askakadaie. Bai. Eta lentegik seko gugu ikusi behin barik. Guri jamak eta bez, ordin txarte. Da zelan ipintxe zanuz, da begozi itxezala deuri soldauk esan da zozarrein izartu, eta inoitxako guztan. Ez? Gero jate egin du baina. Bai, baina orduan ez, lo sekulo beze. Analderdizien masu behien goben izagipa. Gorengot masu behi da, izenek, ez dugu goguen, bai. Hori izaten da. Bai, eske masu behi urruron bertan eguen. Antzaman dine usan de trintxerak. Barik alboratxoa de Santamainitik gora. Ez, lehen zeuen hori zeuen. Ez, Santamainitik gora. Ez, Santamainitik etxon beti gora ba, baina jote zan itxurie, zereko karkaba juen, asko nabekitik gora, karkabetan gora. Esate ben, jote zala. Arden arroi pintxe. Claro, nobedadik emota, bai, alan esate ben. Izpixi, orduan bezabe, karteru zana, esate ben, karteru zala. Bai, horre bai. Guri jaiki etortu zan, no behin makina derri horre zanen bakarrik, beste egin horre zan sekulet horri, sosko nitxi, sekulet. Bate metxon dut, guri itxaspixen usan, solo gordoko lehenengo itxaspixe, arbolak, zera, madarizek deusan. Da, gana usainen guan bertan, behi zainen, umek eta alzeran zatixe. Hori arbolean zatixe jota goitu bere, uste de gerunda. Baina bali ez. Bali ez, ostontziko metroa jamete da. Bai, horre zarretzen zen, izan bidar, denetan barroin, gernik bota benin. Bai, ostontzin bebe, ostontzin, da baku biltzezin gainera, Baku biltzezin, bai. Dalako ikustio gure zatozkoen guri, geldi ez zuen duteko. Ibili barik, geldi oteko zatozkoen beti, bai. Darbolaik edo behun azpixen. Dordun be, gu madarexan azpixen gauzan, da gure padeko madarex erdin gurti jote baike, hango zan. Bai, da gu basebez. Da gu haringen itxata, gero gana gu gaitxik edo zain okertireko zutxun. Horre bai, horreko hundekaz. Bai, hori xixi dute ben. Astu kargaute, milizian duke, zeuken kamino egite zebe, Aztuten generu erute bendan antzamen direño. Da ba haitxe dizete ziren. Trintxera ginen gitsi ibilizan guri naike, baina gitsi ibilizan. Ez, esan, asko esan ibili. Baina mutilek derut ez zuen, guri mutilek zeban erut. Oni gaztion da. Baina haitxe bai, haitxe zema bider da gara astuaz. Astu sartu bizala eta bana, berak hartu derun beti, haitxek. Besteko nemotzen baten astu eta baka hogeixa. Paretan. Astu barekatu zi, zeuen. Ointxe goixe goiti bera gauzi da ba, zera? Handarra zehartzauen beti gora, izu dixatik. Honako itxe aldatzea ibenan, soldau gehioena, ebai ben. Aguako txonda, honako beti gora. Bai, baina gero aldatzea zala, eta gero urtitan egosan geldi. Dekere ere iben kaminoe. Baina urtik izan, baskandi gora gumirrezak kontano. Claro, baina harek zindian, fredi, izatotzut da txalak eta gero besta gizonezkoa detortzea markindik kojo zatotzen. Da kojo etorren nien, esatozkoen guidano gizilikoteko, umiek, da jute zin korta. Da aleginez, gurine eskatza lehenako bazer, sepakizu danak entzeko gizeko zin. Gurine eskatza, askaurrie, dorganagatiko egote zan da, gero guen hemen kuarto bat.
mutile loiki bena. Azto gaintxe loiki bat. Dino retorreni jaten emon isilik junden, bat-ematek, arrantzak egin izteixen. Izetezat. Da txalape inoz onzinean gurin gorta, Txalape. Egon zi. Bai. Gure urteten ez oskurin txik. Asi dugu niko guen, danazan tiru da danazan zera. Bai. Da gero beste baten, Gernike bombardio benien, abioi eben baina, zera eltsulen txeidan abioi bilizan. Asi dugu niko guen. Soldau sobre todo, niak hortanaz, gero gerria maitu zan, da gero, gure antzabendere gute ginen gehorzioaren txik. Plazioaren txik. Orduan gainak, geixau nino. Bai. Deskun gero esatuzko baina ez ginen ingora. Kunga egumaten eta trintxera, bazia eta soldau bat aneuen, baina san modun, alaintxik, gabe betxin bat faltako zan, baina kagatu zan. Bai, ez da ginen bir bat hilebete edo bi edotan alako izango zan, amaikute gero. Bai, gatu zan. Da kertanaz, ezikutik egin esatuzkoen, zein epinuk kaskara lako txezin eskuko bomba. Bai. Horrek eusan, bueno, txinuro zer dentsi danien, baina, Da gero inzituen, bizkate jentia zezanen juten da, batu inzituen aizpeko landa bateuen, pinati zeuen dana purtut eta arxe bat ustuen, baina bier bada kamio behik eruteko baino geisat torroak, eskuten guk eralti egin duzen da, seko ditxak. Bertoko, dara pinero txara jauti, somat, olako otan egin duen, no. Zemat olakotan. Biztute, eske geube etxien, entanatxuk etxipa, txikisi geuk izan, nina sakui pintiak onatzetik, porziak eso, kandelie, alge gizeuen da, kandelie, da kandele gizek usteko sakui pintiak on. Baritxen besti, bai dana olaintxe. Da bedeinkun da guke honan geunken, zera eta guke men, baina bedeinkun den frente usan, han bonargi, dixena arrat edo zerin onzin, behidin. Beide getxosten egon zin, hortxe egon zin ondixenak. Da hortitxeke erreben arrate. De gere eudek errezitxuen. Bai. Handi bota ben arratera ordune, Bai, handixek arratera. Da alako esan itxalako tiru pastazien. Horre bai, Baina beide getxosten egon ziren, esate ben, ez da izan bate bunker dut, olako zelak iloite bosta errate zela. Beide getxosten. Honek itxezituen hormak sakuki. Kanomako punti hemen, kanomako punti hori. Bai, eta? Honek solu genungu geteri eba. Antzamendi izango dago, hau antzamendi izango da, baina txabola egiztot ikusten. Hemen txe arbola azpizien egul, hemen txongo die. Gure txaboli eguen libre-librien. Da gero eguen masu behikue, da hilo itxikue, da armesteiku izan, hemen arbola dezatzen. Baina arek, hogei bat asto, alkarren ondo ikan beti gora eguneri xixen. Hogei asto, Bai, hogei bat edo, kuadreli itzela gutezan, bai. Deinoz asto bari baike bierra junzan, Haike guri bai, junzan. Baina beste gastu baten emon, eurek erungo bara eta geixi akabo. Doixek haitxik bezutzen zartzen. Eraztu beru mezanin baike, Erun, abertxe armazte iku, beste nik iztutan hilaldapan entzune. Haxez, bai. Bakarrik bera, orduan. Nutzako bai, nik guztako beste gogun, Haxe. Orduan bi usan, taberna barxe, da subi horrekoe. Gere pin izan, kafetera. Hombre, txorimenta torte egin egun markina. Bai. Ogi bat zaidutak, bolu berutan neu torte nintzen. Eske? Bai. Arbeste gertak gabine itxiben. Bai, eskutun. Eskutun. Da arbeste gertako bera aurre nebile metia intamentu da markinen. Dareke konsentitze baina, baina gertan ezinen. Bai, baina gertan bez. Ingo ez. Bai, zozerra ingo baina eskutun izilik, traukin bari. Ni baina gertako ondo, ni eskolat gurtenak gero. Baina gertan zarratu zen. Gu baina gertako ginen. Beti baina gertako. Bai. Arraxeati buelta paketa ginen, baina gertan. Eskola beti handizei gu, Bai. Abai, Beti, bai. Bidizik horregunken, arraxea bazpikik eta baina gerta. Euse bazan saku burun, da baina gertan saku itxik. Ez, aprakoskuntza gehu bezan ipinik txomizanak, haintxe segetan duzero. Keo paru ez gertan. Domeketan arbeste gertatik paketa ginen, baina eskola beti bestetik gu, Arraxea burutiko itxibera, baina gerta zuzen. Beti ingen gertan. Bertan. Platoko Jose baina entzuteko arraxa burun. Hoin deukean Jose Mare etxe inde. Etxetxu zuri bat ikusten da, aretxe bolatoko Jose baina arrutzitxua itxe da, baina zenbat boleta.
Da arrezak etxon du behin zan, baina ez da zer paso zan. Tuko goguen, baina, kendu ere edo zer paso zan. Baina arrezak buruko izate zan famoso, Bai, gupai, gupai, guk etxin entzun, Bai, gurin enterosien. Aizpeko morro izaran, afosila gortaraz, aizpeko goken gure txonduen goiko partetik, solue. Aizpeko unme egongo da. Haintxe, da arez etorten, ze guk itur segunken etxe bolen danditxe paso behiben danak beti. Bai, da haintxe akortan ez nizelan pasatezan aizpeko morroie. Baina arek orduan ganaukin uzelexen ibilike, solora juen, da bedarra, diturrezan ondurunen aparpozu goiko batainet haintxatzen daiki ben. Bedarra lepun, handik, arrasa burutik aizpa. Haintxatzen nahi ureran, da ahal hartu, da gero kantine urtako onio bete izkun. Arek eta Santa Bainoko boi, gero torzen jasna baina etxe txiki-txikixe. Da haintxe, zazpi un. Da nauzixe guan meike. Da nauzixe da neu baino pare bat urte, Pedro. Hil zala pentsetot. Asiz da ni baino pare bat urte zarra. Bai. Iru bintzet Santa Baina gaixoteko badie, bikisek eta hurrengoe. Bai, arbeste gerta inoz torzein kamioiek soldauenak. Bai, zen leke, zen leke. Bai, kontxik eta ikusi. Bueno, zeraz kamionek, kamiotxo batzien, zera kajoie utzi deuken kamiotxo etorte zen trastekein arbeste gerta. Gero arbeste gerta tegara gatzau mirbeste zen gora. Bai. Boixe bat astuk eta biak. Ganaudik ezeben sartzen da. Astuk eta biak. Gaitan zerin bizizen dako esaten nabek eta gerratek uste zen, txabitxabixen. Baina geixen txabitxabixen esaten. Koban. Bai, aiustiko koban. Bai, baina geixen zerin esaten baina. Eske, ibestan gora gunexi. Hori. Hala esaten nara, aiustia, baina kamioekin ane orduan txarto. Bai, baina. Zeane ibestatik gorak estratan kamioekin izen pasau. Zein dugun, segentxe aurrek egun bat egun zin, gurin gizonan tio eta lehenko zuk, eurrek onain dia eta rabadiek eta, danak aiusti eskapauen ordentxe. Aurrek egun baten, arreten gora, esate ben. Da, aiusti gaixosan bat, neska bat. Hoi Madrilen bizi da bera. Euren zenidia, Onain dia bai. Eta kanpara barretik. Geurin be, etxien atzie, arek, zera lehena egon zan, zera, ego basi harteko fuerte batzuk egon zen, ez da gizena, nintxik zen orduan be. Da etxe higakon telatu izizidanak endo guri, espile higakon. Da zegoen telek. Da aretzekin txapaken gurein aitek ikusten txapapilue. Olak hausen maiz olako txiz ondula hausen txapadanak egulak. Txapapilueken aretzekin telatu atzeko parti ardizin guru, espile gurtekin zitun. Aretzekin zan, burdinezko olako txe triangulu euken estakak zinare burdinak. Lehen untxe behi espile nigun nongo diarek. Nuka maikurtaz maiztrian agorintzen omezeina eskolik ez da. Geixa letra egin abanean, barinan agorintzen ni maistriaz. Doña Donataz. Inoz egonintzen lehen, baina ez daukete goguen zelako zan. Barinan ezan eskolak elegantik bi. Euren kozinakin. Barinan eskolak, bueno... Bai. Barinan eskolak eusan, baina ikusgarrazen bi. Da euren zelako eskolik lakunen bai. Baina principala behidek etxostine, Da gerareak emote bat sartadie kontizu izatezan, Baina, hane zelan da, hor famosu da bat, Molina eta hortxe, Mandiola Nilbena eta aurretik fusilo. Eta honek ezaskun nivel... Ibergun nire entzun dena hori. Neukin nahu ez dut ikusi, gu eskrizo esos ibergun non zan abai, non non zan bebakin. Bideak harkoen, bide neukin euren zentru, bideak itxosti, bai. Baina gero parurte dintera zin nunde botatazioen, eure botatzen gero. Ez. Behidetik arrata botatazioen, da zelako txistu horretu ben ba. Baite ikuben izate ben, gero ardotzak azabela. Da gero horretan opasau zin agustia. Ez dugu gauen. Beste kafetxo bat ez Eta neu behunik.